Zientzia herria zaban naiz, eta filologia katedra duna, baina hemen nago batez ere probeko hizkuntzan iztasunaren ondarearen UNESCO katedrako koordinatzailea naizelako. Eta hemen esan dudana izan da, Bilboren izaera betidanik izan dela elebiduna gutxien ez dugu elean itza, eta gaur inoiz baino gehiago dela. Naiz eta oinarrian eta jatorrian euskalduna ere baden eta izaten jarraitea espero dugun. Elean iztasun hori gaur aberasten da, batez ere kanpotik etorritako etorri berri edo etorkinen hizkuntz aportazioari esker. Eta hori badakigu, eta gure artean egindako ikerketaren ondorioz, badakigu ehunetik gora hizkuntza direla, orain dela bi urte egin zen hori, gaur gehiago izango dira. Euskal Herria etorritakoek eurena bezala esan da hitz egiten duten hizkuntzak guzti horietatik erdia baino gehiago afrikarrak dira. Izan ere afrikarrak dira lehen hitzenak ona etortzen direnen artean. Bertan, Afrikan ere elean iztasun hori oso handia eta aberatsa delako. Eta eurek dira Afrikarra elean hitzak eta askotan nahiko eskolatuak, gehienak arro daude euren aniztasun eta hizkuntz ezagutza horietaz, baina badira asko baita ere izkutatzen dutenak, euren izaera elean hitz horri gehiegi onartzen ez dutenak. Inglesa dakite eta eurek inglesa dakitela esaten dute, naiz eta badakizun, bestelako hizkuntzak ere badakizkitean, ez. Eta hori da pixka bat gure artean saiestu edo baztertu beharko genuken zerbait, hizkuntz ezagutza, kultura ezagutzarik aberatsena eta indartsuena dela, eta horri daukan balioa emateko aukerak gehiago eduki behar genituzke. Osondo, eskerrik asko.